Gaueko 10:27 diren honetan, Ezkurdiak eta Zabaletak Peña eta Mari Ezkurrenaren aurka Bilbon jokatu duten aste nagusia torneoko finalaren analisia egingo dugu. Garaipena Ezkurdia eta Zabaletarenzat izan da 22 eta 17ko emaitzarekin, eta honen bestez Iruñeko, Sanferminetako eta Gasteizko Andre Maria Zuria torneoko arantzatxoa ateratzea lortu dute Ezkurdiak eta Zabaletak gaurko txapela irabaziz. Norgehiagokaren analisiarekin hasi aurretik gogoratuko dugu Ezkurdiak eta Zabaletak lehengoan Altuna eta Rezustari irabazi zietela 22 eta 14ko emaitzarekin, eta Peñak eta Mari Ezkurrenak baikoko finalerdian kasu honetan Urrutiko Etxea eta Imaz gainditu zituztela 22 eta 9ko emaitzarekin. Egia esan, lau pilotari hauek bolada oso honean iritsi dira. Alde batetik Zabaletak eta Mari Ezkurrenak lehenengo norgehiagoka zuten elkarren aurka uda honetan ongien ari diren bi atzelariak dira, gehien jotzen ari diren bi atzelariak, eta gaurkoan nor baino nor gehiago izan dira. Eta aldiz Ezkurdia eta Peña bigarrena oso irabaztaile dabil uda honetan alde batetik, eta beste alde batetik berriz Joseba Ezkurdiaren inguruan zer esan, naiz eta egun okerxeagoak edo izan dituen, orokorrean oso uda ona egiten ari dela, oso irabaztaile dabil, eta gaurko torneoa izan da horren isleadetako bat azkenean. Norgehiagokaren analisiarekin hasteko lehenik eta behin esan behar dut, norgehiagoka hasiera, aspaldian ikusi dudan norgehiagoka hasiera berdinduena izan dela. Azkenean 9 eta 7kora arte inork ez du bi tantoren aldearekin aurretik jartzerik izan, bi bikoteak oso ongi ari ziren, alde batetik atzeko kuadroetan indarrak oso berdinduta, aurrelariek bazekiten, eta Peña gainera norgehiagoka amaieran esan du, bera oso konstiente zela gaurkoan aurrelarientzako norgehiagoka etzela izango, izan ere atzelariak ikeragarri emanaz aritu dira aurrelariei pilota asko kentzen, eta aurrelariak sartzen ziren pilotak, ez ziren erasorako pilotak, baizik eta defenditzeko pilotak edo atzelariari pilota txar bat kentzeko pilotak ziren. Oso indarzu aritu dira bai Jose Javier Zabaleta eta bai Jon Mari Ezkurrena. Esango nuke behar bada uda honetan ikusten ari garen bezala Jon Mari Ezkurrena puntu bat gehiago izan dela norgehiagokaren fase horretan, baina ez askoz ere gehiago, oso berdinduta joan baita, puntu bat gorago behar bada egon dela Jose Javier Zabaleta, baina kontua kontu Jon Mari Ezkurrenak oso ongi erakutsi, oso ongi mantendu dio indarraren kontu hori, eta gainera 12 eta 10 aurreratu dira Peña eta Mari Ezkurrena lehenengo zati horretan. Hor zer gertatu da, alde batetik esan dugun bezala Mari Ezkurrena Zabaleta baino gehiago izan dela, eta beste alde batetik berriz Joseba Ezkurdiak pilota batzu galdu ditu, eta Peñak momentu batean oso ongi jokatu du. Gero gainera 15 eta 11 ere aurreratu dira, eta hori izan da lehenengo alde nabarmena, eta hor pentsatzen genuen behar bada Mari Ezkurrena jokatzen ari zen bezala, eta Peña hor aurrean aukerak baliatzen ari zela ikusita, behar bada garaipena urdinen aldera joan zitekeela, baina ez da horrela izan, ez da urdinen aldera joan. Izan ere, hor jokaldi batek zenolako garrantzia izan duen, ezta? Hor Peñak momentu batean 15 eta 11 zioa zela, Peñak oso bolea zikina jo du, txapapera joan zaio, baina hor Zabaletak eta epaileari sartu dioten presioak eta nik uste horrek ere pixka bat Jon Ander Peñari erasan diola. Azkenean ez zen lehenengo aldia, hau gertatzen zena, gauzak diren bezala, Peñaren boleak polemika asko eragin du azken profesionaletan dagoenetik, azkenean polemika asko eragin du, baina kontua kontu gaurko bolea hori oso zikina izan da, hor Zabaletak epaileari pare bat kontu esan dizkio, eta hor aldatu da norgehiago. Alde batetik Peña erabat itzali egin da, asko oparitu du, eta Jon Mari Ezkurrena ere bapatean galtzen hasi da. Eta Ezkurdiak eta Zabaletak oso ongi jokatzen jarraitu du, alde batetik, naiz eta behar bada berak ere amaieran esan duen bezala altuera eta ez asko baliatu,
Hala eta guztiz ere sekulako norgehiagoka atera du eta pilota baztertzerako garaian eta abar. Eta Joseba Ezkurdiak aurrean zuzen jokatzearekin, hor norgehiagoka berdindu egin dute, eta gero jada Peña eta Mari Ezkurrena erabat 15 eta 11 horretan norgehiagogatik irten egin dira, eta Ezkurdiak eta Zabaletak zuzen jokatzearekin nahiko izan dute Bilboko aste nagusiko txapela eramateko. Favoritoak ziren Ezkurdia eta Zabaleta, lehengoan aipatu genuen bideoan, eta pronostikoak bete egin dituzte. Ezkurdiak eta Zabaletako 22, Peñak eta Mari Ezkurrenak 17, hauxe bideo honetan esan behar genuen guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.